pilotaren inguruan jarduten dut, eta horko hainbat ikasgairen artean, eskola kirolari buruz hitz egiten dugu, pilota, euskal pilota, eskola kirolean, eskola adinean, nola uztartu, eta federazioan ere parte hartzen dudanez, Gipuzkoako Euskal Pilota Federazioan, Luis Marik eskatuta ere, horrelako eskola kirolaren inguruko jardunaldi batzuk egin genituen, eta pixka bat egiturari buruz hitz egin genuen, zein izango litzatekeen eskola kirolaren egiture ideal bat, pixka bat aurrek benetan ongi egin dezaten, ikas dezaten, eta disfruta dezaten, eta hezkuntzaren zati bat denez, jarrai dezaten. Dira batez ere gure egin behar nagusia, gure helburu nagusi izaten da oso ezigarria den irakaskuntza bat planteatzea. Eta besterik gabe. Eusko ikaskuntzaren kasuan egin genuen liburuan, egin genuen bereziki eskola kirolera zuzendutako idatzi bat, eta horri buruz egin genuen batez ere eskola kirolean nola uztar zitekeen errendimendua, sustapena eta hezitzailea den proiektu bat horri buruz egin genuen.